Lasaileko ikasleek ez dakigu zehatz-mehatz noiz izan zen lehenengo aldia jaiotzak eta krisma lehiaketa egiten dugula, baina argi dago orain dela urte asko izan zela. Jaiotzak etxe bakoitzara egiten dira eta horren helburua da gurasoak lan horretan murgiltzea eta baita ere gabonetako giroa sortzea etxe bakoitzean. Jaiotzak egiten dira material birziklatuarekin, adibidez hau, eta LH 5. mailatik DBH 2. mailara egiten dira. Jaiotza bakoitzeko 6 sari daude eta hori izan da lehenengo saria eraman duena eta kontuan izan dute originaltasuna eta egin duten lana. Eta hemendik daude beste sariak eta ikusi ahal izateko abenduak 20tik urtarrilak 6 arte egongo da zabalik. Eta urtero bezala ere krisma lehiaketa egin da. 4 urtetik DBH laura ikasle guztiak parte hartu dute. Eta ziklo bakoitzean 4 irabazle daude, hori esan nahi du gela bakoitzetik irabazle bat dagoela. Panelean gela bakoitzeko ikasle guztian postalak daude eta bolatxoetan sarituenak daude. Ateak zabalik egongo dira abenduak 20tik urtarrilak 6 arte. Eta gonbidatzen zaituztegu hau guztia ikustera.